Kaixo lagunok, Iker naiz, beste urtaroak taldekoa, eta Kutxa Kultur kantarekin jarraitzen dugunez. Orain arte egindako lan ederraren maila mantentzen saiatu naiz. Egia esan badoa forma hartzen, Lemi Riberrek Ibanek eman dion beat horrekin eta egia esan hartzen doa ritmo bat, orduan saiatu nahi zen egiten, izan da zerbait oso ambientala sartzen. Azkenean, beste entzateri leku guzteko, zerbendik gelditzen dira talde gehiago, eta gauza gehiago sartzeko, ez? Orduan, bi gauza sartu ditut, egia esan sartu ditut abesti gehienean zehar, gero alizateko momenture jakin batean moztu eta beste instrumentoren bat sartzea, saiatu naiz nahiko plano egiten bi aldetatik, ez destakatzen gehiegi momenturen baten edo besten, baina alde batetik erabilietena da, gitarra bat delay batekin, delay modulare batekin, tengo una efektu horrekin, egiten duena, azkenean erabili ditut pedal hauek, eta pedal horietan badago formularen bat zala hori egiteko, ez orduan. Gintetena da, olako riff batzuk utzi atzetik, eta haren jarriko dizuet ikusteko nola geldituen gutxi gora bera. Bati joa formartzen, eta oraintxe beste bideo batean bidaliko dizuet erabili dudan instrumentu berezi bat, azkenen beste ambiente mota bat sortzeko.